gure beste ondorioa dira. Honek frogatzen du, bi agindu baldin badaude elkar gurutzatzen direnak, honek frogatzen du agindua izan zela. Kanpasarekoa zela izan gauza esporadikoa edo agente xume baten gurutazioa. Agindu bat egon zela goitik, eta honek ere beste datu askorekin batera indartu egiten du guk egin dugun kontakizun hori. Iñaki Txaben hilketa etzen izan gizon on baten hilketa bakarrik. Irakurri zen mendekua bezala izan zela, Arantzazuko horren mendeku bat erantzun bat ez, tomaidaka bat. Baina Espainiako estatuan ere eragina izan zuen hilketa bat da. Esan behar da, Arantzazukoaren ondoren, arratsaldean bertan Espainiako gobernuak bilera berezi bat deitu zuela astelehen goizerako, Arantzazuko horrekin ikaratuta, oso minduta, beste erioz batzuk ere izan ziren, aste hartan Bartzelonaan eta beste Polizia Nazional bat, eta bat, orduan, ezoiko bilera bat deitu zuen gobernuak horreko gurean, baina Etxaberen hilketak ere irakurketa diferenteak izan zituen. Espainiako periodiko guztietan etorri zen. Gur lokalizatu ditugu, eukari horietako batzu, 6, 7, 8, eta bi titular ezberdin egiten dituzte. Batzuk esaten dute, muerto industrial vasco Iñaki Txabe, eta bat, industrial bezala jartzen dute, edo hostelero bezala, eta beste batzuk esaten dute, muerto Iñaki Txabe, hermano del dirigente Tarragona José Txabe.